Hiri guztia Anoetara begira dagoen bitartean, gaur arratsaldean Victoria Eugenia antzokian, Antxon Balberdek adarra saria jaso du. 12. adarra saria da hau, eta arratsaldeko 7:00 oholtzara igo da Eneko Goia alkatearen eskutik adarra saria jasotzera. Eneko Goia Donostiako alkate, ohore handi bat dara ezako zure eskutik jasotzea, eskultura ederra. 2014an sortu zen adarra saria eta helburua da euskal musikari bati edo talde bati aitortza egitea euskal musikari egindako ekarpenagatik. Aurten Antxon Balberdek jaso du eta jarraian kontzertua eskaini du. Victoria Eugenia lepo bete da Antxon Balberde saria jasotzen ikusteko eta ondoren eman duen kontzertuaz gozatzeko. Zorionak!